Bueno, eskertzen da kontrako txandan hitz egin izana, San Jose Anderea. Dena den ez zait iruditu kontrako txanda bat zenik. Iruditu zaite ona jetxi zarela lurzoruaren legea irakurtzera. Eta ados nago esan duzun guztiarekin. Ados nago esan duzun guztiarekin. Baina ze arazo ikusten diozu gure lege proposamenari tramitera ez onartzeko? Hori da kontrako txanda batean azaldu behar den, nire ustez. Zekaro, hemen esaten dezu, esan dituzun gauza gehienei erantzun batekin erantzun daiteke, eta da, gu ez gatozela, gure lege proposamena ez dator ordezkatzera aipatu dituzun mekanismo horiek guztiak. Horiek guztiak ez ditugu ikutzen, hor jarraituko dute. Lege proposamen hau dagoen bezala onartuko balitz ere. Guk proposatzen duguna da, ekstra bat jartzea, beste mekanismo berri bat esartzea. Eta beraz, orain arte egon diren parte hartze prozesu horiek, ze badirudi hori da esan duzun gauza bakarra pizkat gure lege proposamenarekin sartzen, ez lirateke urratuko, egongo ziren orain arte dauden bezala. Claro, guk ezin duguna da beste alde batera begiratu, eta hori badirudi hori dela zuen proposamena beste alde batera begiratzea gure herri eta hirietan dauden arazoen aurrean. Arazo urbanistikoen aurrean. Eta uste dugu ez duzuela loturarik egiten lurzoruaren espekulazioa eta etxe bizitzaren prezioaren artean. Eta uste dugu okerari zaretela hor. Uste dugu erlazio zuzen bat dagoela. Eta beraz, lurzoru legeak behar dituela beste mekanismo eraginkorrago batzuk udalei seguridadea emateko. Zekaro, aipatu duzu berriz ere, bai, ordezkatu dezake administrazio publikoak, sustatzaile pribatuak, naiz eta gutxiengoan egon, edo gehiengoa izan sustatzaile pribatuak. Ja, esaiozu udal bati, ordezkatu dezala sustatzaile pribatu batzuk ari direnak espekulatzen, gehiengoa direnak juntan, eraman dezala hor lidergoa, eta zer egin behar du, urbanizazio lanen ordainketa aurreratu, ezta? Udalak. Gero eskatuko die pribatuei ordaindu dezaten, ezta? Eta gainera igual, epaitegietara eramaten dituzte, pribatuek. Orduan behar du hor, muskulu ekonomikoa eta juridikoa. Beste aukera da desjabetzearena, eta nik uste lehen nahiko argi utzi dudala eta baitare lege proposamenaren azalpenean, zioan. Ez gaude hitz egiten desjabetze puntualei buruz. Dira sektore osoak. Sektore osoak dira desjabetu ezin direnak. Udal batek ez daukalako muskulo ekonomikorik horretarako. Ez daukate. Eta edozein desjabetzearen aurrean, udal batek badaki epaitegietan bukatuko duela. Ze jabe pribatuak ez dira ados egongo justiprezioarekin. Eta halako desjabetzea handi batean are gutxiago. Orduan, horre ere, bigarren aukera hori ere, ez da eraginkorra. Ez dago udalik saltza horretan sartuko denik. Eta hirugarrena, hirigintza aldatzearena, bai, egin daiteke, noski, baina esan dut lehen, oso luzea da, eta baita ere, desklasifikazioak daudenean, ardura patrimonialen eskaeren beldur daude udalak. Ikustea besterik ez dago Gasteizen gertatzen ari dena, esan dut lehen. Txostenak eta kontratxostenak egon dira, esanez batzuk alde batetik ardura patrimonialak dauzkala udalak, beste batzuk ezetz, eta azkenean, epaitegietara eraman da sektore baten garapena, eta aramatzatenak 23 urte urbanizatu gabe. Duan, lehen eman ditut 5 adibide, nik uste, hoien aurrean, aipatu dizkiguzun, tresna hoiek guztiak, bai hor daudela, esaten dudan bezala, guk ez dugu proposatzen hoiek ezabatzea edo ez da ordezkatzea ere, proposatzen duguna da berri bat jartzea. Gustatuko litzaiguke jakitea zergatik zaudeten horren kontra, ze gure ustez oso serio hartu behar da lurzoru espekulazioa, ze eragina handia dauka azkenean etxebizitzaren prezioan, eta nire ustez EAen arazo handi bat daukagu, ez bakarrik alokairuaren prezioarekin, etxebizitzaren prezioarekin orokorrean, azkenean horrek sekulako eragin sozialak dauzkanak, ez da? emantzipazioan, zaurgarritasunean, eta abar. Beraz, uste dugu,
gure lege proposamenak aurrera pauso bat ematen zuela halako kasuak eragozteko.